oinarri eskola bada oso proiektu gazte bat, duela bizpairu urte jaio zena, eta batez ere bere funtzioa da, edo izan nahi du, ba, tresna bat herri mugimenduen eskura ba, formakuntza politikoa eskaintzeko, ez? Ba, herri mugimenduen interesen arabera antolatuko den eskola bat, eta herri mugimenduetatik sortuko dena, ez? Lehenengo pausu gisa, ba, inspiratuta Brasilgo MST edo lurrik gabeko mugimenduaren formakuntza eskolan, ez? Beraiek baute hor Florestan Fernandez Eskola Nazionala. Euskal Herrian ba, urteetan eta markadetan egon dira formakuntza politikoa eskaintzeko hainbat esperientzia, hainbat modu, hainbat eragile. Hoien ondorio gara gu ere eta ekarpen berri bat egin nahi dugu, ez? Zein da berritasun handietako bat, ba, gure formakuntza politikoa oinarritzen dela batez ere barnetegi batean, 8 eguneko barnetegi batean dela 24 ordukoa. Orduan horrek teoria politikoa irakasteaz gain ba ekartzen du konbibentzia bat edo praktikatik ere formakuntza politiko bat lantzea, ez? Uste dugu ba formazio politikoa benetan osoa izateko gutxienez barne hartu behar ditula alde batetik komunitate lanak eta orduan komunitate lanen inguruan aritzen gara maila teorikoan baino baita ere maila praktikoan. Teoria eta praktika politikoari buruz aritzen gara. Horrela deitu dugu ikaskuntza eremu hori, bigarren ikaskuntza eremua izango litzakena, teoria eta praktika politikoa. Eta hor saiatzen gara ba, materialismo historikoaren eta metodo dialektikoaren inguruko oinarrizko kontzeptuak jorratzen. Beste ikaskuntza eremu bat ba, kulturari dagokiona da, kulturaren sorkuntza eta kulturaren transmisioa. Eta azken laugarren ikaskuntza eremua ba, antolakuntza lana. Eta antolakuntza lana bai praktikatik, baino teoriatik, garai desberdinetan eman dien antolakuntza prozesu desberdina, baina bueno, ba, barnetegia antolatu behar dugu. Denon artean antolatu behar dugu, espazio komunak eta pues komunitate lanak dana dago oso oso erlazionatuta. Jaso duan impresio nagusia igual izan daiteke hemen bizi den intentsitatea, ez? Zelan une oro dauzkagun gauzak egiteko, konbibentziak zelan ere aportatzen duen intentsitate hori eta baita ere beste eremu bat, ez? Ba, militante izateko bai eta pues elkartasunarekin eta beste behar izan batzuk ikusteko, detektatzeko eta elkarlanean aritzeko, ez? Dauzkagun militantzia ereduak normalean ez dute olako denbora luzerik barneratzen edo olako konbibentzia esturik barneratzen. Uste dut ez gaudela ohituta horrelako kurtsoetara, ze gehienetan kurtsoak dira ba, batek daki eta besteen gana ba, ikasi, osea, irakutzi edo halako zerbait. Eta osea, metodo honekin kurtsoa eraldatzaile izateko gorputzea beharrezkoa da, guztiz beharrezkoa da, ez? Osea, sensazioa da hori, ba, gorputzean sartuta daukazu kurtsoa. Eta ez bakarrik burua, ez? Eta horrekin lotuta, bai aipatuko nukela, hori ba, ikasketak ez diala kurtso makarratetzen, ez? Zuk esan bezala dela, ja gorpuztu galagu hemen gaudela eskola, bueno, eskolan edo bai oinarrin, eta ikasketak ateri ditzazkeula bai komunitateko lanatatik hasi, ez? Nola antolatzen gan ba hori garbiketak iteko, otorduk prestatzeko, nola antolatu funtzionamentu oso bat, ez? Bai beste jendeek denak ongi ba konbibentzia hori bermatuz, harremantzeko modua, ez? Bai. Ba azkenen emakume gizonak, adin desberdintasunak, formazio eta bakoitzak atzetik dakarren motxila desberdinak, ez? Orduan ikasketa bai izango nukela dela oso aspektu zabalen. Eta horrela jartzen dugu ba kontaktuan ba denbora guztietan ba teoria eta praktika, ez? Ba igual teorian hitz egiten ari gara ba patriarkatuari buruz,
baina gero ba sukaldean edo ba nola antolatzen dugun emakumeak asterisko eta gizonak bizitzen ari garela kontraesan guzti horiek hemen ba kontzentratuak gainera, ez? Eta intentsitate horrekin ahí horra. Iruditu zaite ere oso interesgarria zelan formakuntza aste honetan ere pentsatu dan familiengan edo ume txikiengan, ezta? Ta zelan antolatu den oinarri txiki, ba umeek eukidezaten ere formakuntzarako espazio desberdin bat eta aldi berean ba guraso izandakoek ba militantzean ez du kilotuta jarraitzeko ba 19tik honea egin dugu salto, jauzi kualitatibo bat zen. Zaintzatik haratago, orain planteatzen dugu, ez, aurrei eskaini behar dugu, benetan, espazio esanguratsu bat, desberdina, ba, ikasi ahal izateko, helduok ikasten ditugun ideiak, alegia, baita ere planteatzen ditugu, oinarri txiki eskolan, ba, zeharkakoa bada ere, baino ikasi behar dutela, bai, komunitate lanen inguruan, haien artean zaindu egin behar dutela, eta bueno, ikasi behar dutela, komunitate lana, ikasi behar dutela bebai zerbait. Teoria eta praktika politikoari buruz, alegia, zer gertatzen den gizarte honetan, edo ikasi behar dutela bebai antolatzen beraien jolasak, edo ikasi behar dutela bebai adierazpen, kultura adierazpenak egiten, edo transmititzen haien artean.